begiratu zure zorroari une batez. Seguruenik, plastikozko txartel txiki bat daukazu bertan gordeta. Zure nortasun agiria da. Urte luzez, bizitza osoan zehar, txartel hori izan da, zu norzaren frogatzeko modu ofizial bakarra. Baina 2026ko apiriletik aurrera, plastiko zati hori iraganeko kontua bihurtuko da erabat. Espainiako estatu osoan eta Euskal Herrian isilpeko iraultza digital bat gertatzen ari da gure begien aurrean. Dena aldatuko da gure sakeletan. Hau ez da etorkizuneko zientzia fikzioa, bihar bertan aurrez aurre topatuko duzun errealitate gordin bat baizik. Errealitate gordin hori baieztatzeko milioi bat pertsonak baino gehiagok deskargatu dute jada poliziaren aplikazio ofiziala. Helburua oso sinplea da, zure agiria telefonoan eramatea eta edonon erakustea. Horrela, plastikozko zorro astuna etxean utzi dezakezu arazorik gabe. Baina hau ez da moda iragankor bat. Bizitza errealeko aldaketa sakon bat da. Oso denbora gutxi barru, zure eguneroko pauso guztietan eragingo du ezinbestean. Eguneroko pauso guztietan eragitean, askok pentsatzen dute hau erosotasun kontu hutsa dela. Pentsatu asteburuan, Gipuzkoako landetxe batera joan zarela lasai deskantzatzera. Ailegatu zara, harrerara eta nortasun agiria eskatzen dizute fitxa betetzeko. Lehen zorroa atera eta txartela eman behar zenion langileari eskuz esku. Orain telefonoa, erakutsi eta langileak eskaner batekin irakurtzen du berehala. Horrela zuzenean logelara joan zaitezke. Zuzenean logelara joan zaitezkeelako. Jendeak uste du ordainketa txartelen antzekoa dela. Telefonoarekin kafetegian ordaintzen dugun bezala funtzionatzen duela pentsatzen dugu. Askoren ustez, telefonoak txartelaren argazki arrun bat gordetzen du pantailan erakusteko, baina hori gezur handi bat da. Argazki arrun batek ez du inolako balio juridikorik ematen administrazioan. Hori uste dugu erosotasunez, baina errealitatea askoz konplexuagoa da benetan. Errealitatea askoz konplexuagoa da. Telefonoan ez dagoelako zure agiriaren argazki estatiko bat. Eta eskerrak horrela den gure segurtasunagatik. Pentsatu zer gertatzen den zure txartel fisikoa bulego batean ematen duzunean tramite bat egiteko. Langileak fotokopia bat egiten dio paper zuri batean. Makina zaharrak zure datu guztiak inprimatzen ditu. Bertan zure izena, jaioteguna, gurasoen izenak, helbidea eta sinadura agertzen dira denen bistan. Denen bistan geratzen diren datu horiek karpeta ezezagunetan ahaztuta geratzen dira. Zuk ez dakizu noizbait inork fotokopia hori lapurtuko duen bulegotik. Ez dakizu seguru botako duten sakarrontzira hilabete batzuk geroago. Paper hori edonoren eskuetara iritsi daiteke zure baimenik gabe. Zure pribatutasuna erabat galtzen duzu txartela ematen duzunean. Aro digitalean datuak urrea dira, eta babesa ezinbestekoa da. Aro digitalean babesa ezinbestekoa denez, eskutuko motor kriptografiko bat jarri dute martxan. Sistema berriak konfiantzaren norabidea erabat aldatzen du. Europako araudi berrian oinarrituta dago arkitektura guztia. Telefonoak sortzen duen kodea ez da argazki. Kode dinamiko bat da, denboran zorrotz mugatua. Algoritmo matematiko konplexu batek sortzen du kode hori segundo. Minutu gutxi batzuetako bizitza besterik ez du identifikazio bakoitzean. Identifikazio bakoitzean, zero ezagutzaren froga izeneko teknologia erabiltzen da. Hori da sistemaren benetako bihotza eta giltza nagusia. Norzaren frogatzeko ez duzu zure informazio guztia oparitu behar. Adibidez, esku batean sartzeko adin nagusikoa zarela frogatzean. Ez duzu zure jaiotze data zehatza erakutsi beharrik. Sistemak matematikoki egiaztatzen du baldintza betetzen duzula. Txartel fisikoarekin ez nuen beste aukerarik hori eskutatzeko. Txartel fisikoarekin, eskutatu ezin zena babestuz, telefonoak soilik baiezkoa edo ezeskoa bidaltzen du. Besarkada kriptografiko bat gertatzen da makinen artean. Ez dago helbiderik, ez gurasoen izenik. Datu sentikorrak zure mugikorrean geratzen dira beti enkriptatuta. Hau da Europako nodo digitalaren oinarria. Nodoa posta etxe nagusi bat bezalakoa da. Mezua egiaztatzen du, baina gutunaren barruko sekretuak irakurri gabe. Sekretuak irakurri gabe egiaztatuz, Euskal Herria laborategi erraldoi bihurtu da. Europako batasunak estatu guztietan ezarri nahi du sistema hau berehala. Laster, Donostian auto bat alokatzeko edo Berlinen banku kontu bat irekitzeko kode berak balioko dizu modu ofizialean. Muga guztiak gaindituko dituen sare digital bakarra sortzen ari dira. Dena protokolo bakar batenpean bateratuko da. Mugarik gabe eta era seguruan nabigatzeko. Era seguruan nabigatzeko asmoak talka egiten du errealitate gordinarekin. Legek teknologia baino azkarrago egiten dute aurrera gure gizartean. Espainiako gobernuaren 255/2025ko errege dekretuak trantsizio epe zorrotz bat ezarri zuen legean. Eta epe hori amaitzear dago denon begien aurrean. 2026ko apirilaren lehenetik aurrera,
Erakunde guztiek legez onartu behar dute nortasun agiri digitala. Ezin dizute txartel fisikoa eskatu nahi ez baduzu. Hotel, banku edo bulego publikoek prest egon behar dute. Bulego publiko eta pribatu asko ordea ez daude batere prest etorriko den aldaketarako. Negozio txiki askok ez dute sistema berritu oraindik. Pentsatu Gasteizko aseguru etxe batera zoazela poliza bat berritzera. Telefonoa erakusten duzu, baina langileak ez dauka eskanerrik eskura. Bere programa informatikoak ezin du kode irakurri. Plastikozko txartela eskatuko dizu tramite amaitzeko. Zuk esango diozu legeak babesten zaituela. Taka hori egunero gertatzen ari da bazter guztietan. Bazter guztietako talka honek gastu handia dakar negozio txikientzat. Sistema berrietara egokitzeko inbertsioak egin behar dituzte isun gogorrak saihesteko. Gailu berriak eta software eguneratzeak ordaindu behar dituzte beren poltsikotik. Baina banku handiek prozesu guztiak automatizatu dituzte jada lehiakortasun abantaila lortzeko. Eusko Jaurlaritzak bidea ireki du Izenpe eta Nire hiritar karpeta bezalako plataformekin, baina orain sektore pribatu osoa sartu da jokoan zuzenean. Gure bizitza zibil osoa sarean dago. Sarean dagoen bizitza zibil honek arrisku nabarmen bat du, bateria agortzea. Zure identitate osoa litiozko bateria baten mende geratzen da egun osoan zehar. Pentsatu bidaian zoazela trenez beste hiri batera. Telefonoa itzali egiten zaizu bapatean, kargari gabe geratu zarelako. Ez daukazu entxuferik gertu. Lehen, zorroa gainean zenuen bitartean, bazenuen babes fisiko bat beti. Orain, bateria itzaltzen bada, estatuaren begietan desagertu egiten zara une horretan. Ezin duzu hegazkinik hartu. Ez da hotelean logela hartu ere. Teknologiarekiko menpekotasuna muga arriskutsu batera eraman dugu. Menpekotasun eta muga arriskutsu honekin batera, eten digital handitu da. Segurtasun aldetik, telefonoa sendoagoa da lapurretaren aurrean, hatz-marka edo biometria eskatzen duelako. Baina gure aitonamonentzat, telefono adimendun bat erabiltzea erronka handia da oraindik ere egunerokoan. Askok ez dakite nola berritu ziurtagiriak, edo nola kudeatu pasaitzak. Administrazioan langile gutxiago daude eta tramite guztiak automatizatzen ari dira etengabe. Digitalizatu gabeko jenda ilara luzeagoak jasan beharko ditu bulegoetan. Europako herrialde guztiek dute erronka bera. Eta Euskadik modu proaktiboan erantzun behar dio. Europako herrialde guztiek duten erronka honi erantzuteko. Euskal zibersegurtasun enpresak hazten ari dira. Nortasun digitala babesteko soluzio teknologikoak saltzen dituzte gure enpresentzat. Enpresek ez dituzte datu sentikorrak beren zerbitzarietan gorde nahi, isun arrisku handiagatik. Datuak estatuaren azpiegitura seguruetan kudeatzea bilatzen dute. Gure identitatea objektu fisiko bat izatetik, estatuaren sarearekin lotutako nodo digital bat izatera pasa da. Erosotasuna handia da zalantzarik gabe, baina gure arrasto digitala errazago jarrai daiteke sarean. Hala ere, Europako legeek zure datuen kontrol osoa ematen dizute une oro. Datuen kontrol osoa zure esku egonda ere, aldaketa honek jarrera kritikoa eskatzen du. 2026ko urtea mugarri historikoa da gure gizartearentzat. Zure zorroan dagoen plastikozko txartela laster nostalgiaz gogoratuko dugu apaletan. Garai berri batean sartu gara bete-betean. Baina zure telefonoa eskubide zibilen giltza nagusi bihurtu da. Apirilaren lehena hurbiltzen ari da, eta arauak guztiz aldatuko dira merkatu osoan. Teknologia pertsonen zerbitzura egon behar da beti, eta ez pertsonak teknologiaren menpe. Hau bazkerrepo da. Hau bazkerrepo da. Batu zaitez gure kanalera etorkizuneko aldaketa guztiak gertutik jarraitzeko.